Oraindik pare bat tramite falta dira Madrilgo etxebizitza legea definitiboki aprobatua izateko, baina pasaden ostegunetik testua ja aprobatua izan zen kongresoan. Eta lege horretan gehiago sakontzen da eskutu soziala dei daitekeen horretan, kaleratzen aurrean, eta alokairuen prezioei muga bat jarri ahal izateko marko juridiko bat ezartzen da, zeina gero autonomia erkidegoek gehiago garatu ahal izango duten haien berezitasunen arabera. Eta gehiago garatu ahal izango da baita ere haien borondatearen arabera. Eta hain zuzen ere, borondate hori ezagutzeko interpelatu genuen pasaden astean Urkullu lehendakaria, jakiteko zein den Jaurlaritzaren borondatea, eta erantzuna oso etsigarria izan zen EAJaren botoa bezala Madrilen lege honen aurrean. EAJ, Jaurlaritzan nagusi den alderdiaren botoa Madrilen, etsigarria izan da, ze azken finean ezetz esan diote eskutu soziala gehiago sakontzeari, eta ezetz esan diote alokairuen prezio mugari, nolabaiteko aterki juridiko bat jartzeari. Eta beraz, uste dugu errepikatzen dela 2015ean gertatu zena EAeko etxebizitza legearekin. Orduan ere, EAJ sutsuki jarri zen etxebizitza lege horren aurka, lerroburuak beldurrez eta mamuez bete zituen, etxebizitza eskubide subjetiboaren kontra jarri zen bereziki. Eta gero gertatzen ari da, lege horren garapena atzeratzen ari dela, etengabe. Esate baterako etxebizitza eskubide subjetiboa hain zuzen ere gehiago garatu behar zuen dekretoa, 8 urte ondoren oraindik aprobatu gabe dago. Eta beraz, gaur egun etxebizitza eskubide subjetiboa aitortzeko persona bati EAen kalkulatzen zaizkion ingreso maksimoak dira 2015ean kalkulatu zirenak. Zergatik ez delako dekretu hori egin eta ez direlako eguneratu. Eta gehienez 9.000 euro kobratu ezake persona batek etxebizitza eskubide subjetiboa aitortzeko, alegia pobrezia absolutuan bizi behar da. Esaten dugu hau, zeren paralelismo bat ikusten dugu 2015eko etxebizitza lege ura eta oraingo Madrilgo etxebizitza legearen artean. Beste batzuk, EH Bilduk stop esan dio egungo egoerari, uste dugu ez dala aukera bat ezer ez egitea, eta uste dugu, EAJaren inmobiliarioa salagarria dela, ezta? Gure ustez, orain arte bezala jarraitzea ez da alternatiba. Guk nahiago genuen hemendik arautzea alokairuen muga. Horretarako, hain zuzen ere, karri genuen lege proposamen bat 2021eko otsailean defendatu genuena. Eta Jaurlaritzak bere irizpide negatiboan zer esan zuen? Esan zuen, itxaron behar zitzaiola Madrilgo legeari seguridade juridikoa osoa izateko. Eta ailegatu denean lege hori, orain beste gauza bat esaten du. Uste dugu, aitzakiak bukatu dela, aterki juridiko hori badugula. Eta beraz, nahi baldin badugu, gure berezitasunetatik abiatuta, alokairuak mugatu ditzakegula. Hori ere, agindu zeniguten 2022ko aurrekontu akordioan. Hori sinatuta daukagu, EH Bildu eta Jaurlaritzaren artean sinatuta daukagu, estatuko legeriak baimentzerakoan, hemen jarriko zela alokairuak mugatzeko sistema bat martxan. Eta orain, ailegatu da, legeri hori, ailegatu da aterki juridiko hori, eta orain, aitzakiaz betetzen daia diskursoak, eta diskursoa gainera nahiko alarmista batekin gure ustez. Ez zaigu batere argi geratzen Jaurlaritza honek alokairuak mugatu nahi ote dituen. Zeren duela 2 aste EAJak esan zuen ez zela behar etxebizitza lege bat alokairuak mugatzeko, nahikoa zela dekreto batekin. Egun batzuetara, ja dekretua etzen beharrezkoa, esan duzue Ley de Arrendamientos Urbanos lege aldatu behar dela. Joño, Madrilgo etxebizitza legeak hori da egiten duena. Alokairuak mugatzeko Ley de Arrendamientos Urbanos aldatzen du. Baina zuek esaten duzue,
ez dela behar etxebizitza lege oso bat horretarako. Ja, ley de arrendamientos urbanos bakarrik ikutuko balitz ere, eskatuko zenuten segurazki etxebizitza lege oso bat. Ze gero, esaten dezue, kritikatzen dezue hori, baina gero eduki gehiago jarri nahi diozue legeari, adibidez, okupazioaren aurrean. Ayusoren diskursoarekin berdintasun nahiko arraro batzuk erakutsiz. Edo pisu turistikoekin gertatzen ari dena. Gure ustez, sartu dezue hanka, barruraino pisu turistikoekin. Esan dezue, ez dala gure eskumenetan sartzen dela lege hori, eta gero nahi dezue, arautu dezala gure eskumena den gauza bat. 55 emendakin jarri zituen EAJak Madrilen kongresuan, Madrilgo etxebizitza legeari, eta zenbat emendakin zeuden pisu turistikoen inguruan, hain garrantzitsua baldin bazen gaia. Zero emendakin pisu turistikoen inguruan. Pisu turistikoen araubidea gurea da, EAEren eskumen bat da. Turismo lege bat daukagu 2016tik, dekretu bat daukagu horren garapena egiten duena, eta gero ejekuzioa udal mailakoa da, hirigintzaren eta udal ordenantzen bidez. Eta gainera, lurralde plan sektorial bat daramatzazu egiten urteak baliabide turistikoen inguruan. Pisu turistikoak ere lurralde ikuspegitik arautu ditzakeena. Baina hori ere ez da egongo legealdi honetan. Alegia, kritikatzen dezue gauza bat eta kontrakoa. Eta gainera kasu honetan, bereziki mingarria da ze gure eskumena da. Beraz uste dugu, aitzakiak baino ez direla. Eta batez ere, esaten dezue, eskumenen inbazioa gehiegi zehaztu gabe non dagoen eskumenen inbazioa. Ez dezue esan ze artikulu sartzen den hemengo ze eskumenarekin. Ez dezue etxe bizitza gure eskumena dela. Ja bai, lurralde antolamendua bezala, edo hirigintza, baina jakina da, Espainiak gustatu ala ez, berarentzat gordetzen dituela zenbait eskumen. Akaso ez dira vertikalak izango, baino dira horizontalak eta dira sektorialak, eta berarentzat gordetzen du jabego pribatuarekin lotutako gaiak, eta berarentzat gordetzen du ekonomia koordinatzeko eskumena. Eta horregatik sartzen da, eta horregatik esaten du alokairuak mugatzea bere eskumena dela. Gustatu ala ez, eta Juanjo Álvarez bezalako katedradun batek ere, horixe bera esan du. Esan duzue baita ere, Madrilgo legeak ezin dituela arautu etxebizitza publikoen, o babes publikoko etxebizitzen erreserba minimoak. Hori egin duela. Bueno, jakin ezazue, hori ez dela Madrilgo etxebizitza legearen berritasuna. Hori dagoela gutxienez 2007tik eta hori Madrilgo lurzoru legeak egin zuela. Beraz, konstituzionalera eraman behar badezue, pues, pizkat, berandu zabiltzate gutxienez gai horrekin. Gure ustez, benetan, aitzakiak baino ez haudete jartzen, eta badirudi benetan egin nahi dezuena da alokairuari mugak ez jartzea. Hemen Urkullu lehendakariak berak erridikulizatu zuen 2024an alokairuak bakarrik edo egoko dira 3% Madrilgo etxebizitza legearekin, eta Jaurlaritzak egunotan atera ditu bere azken datuak, eguneratu ditu emalaren datuak, eta esan du 2022an bakarrik iaz alokairuak igo direla Bilbon 6%, Donostian 6,6%, eta Gasteizen 6,9%. Ia 7%. Hori da zuen proposamena jarraitzea orain arte bezala? Guke uste dugu proaktiboagoak izan beharko ginatekela, eta uste dugu, arazo honi irtenbide bat eman behar zaiola lehen bai lehen. Horregatik gure mozioan, 3 puntu ekarri ditugu. Lehenengoan eskatzen diogu legebiltzarrak deklaratu dezala, esan dezala, egoki ikusten duela aterki juridiko bat egotea, ondoren hemendik EAEtik gure berezitasunetara egokituta alokairuak mugatu ahal izateko. Bigarren puntuan esaten dugu, Madrilgo legea aprobatu egiten denean jar dadila lehen bai lehen alokairuak mugatzeko sistema bat,
Eta hain zuzen ere, horretarako eskatzen dugu 3. puntua. Madrilgo etxebizitza legearen biharamunean martxan jarri ahal izateko uste dugu lan batzuk jada egin beharko liratekela aurretik. Uste dugu Jaurlaritzak lehenbaileen egin beharko lukela beste autonomia erkidego batzuetan egin dutena, eta pasaren astean ere Urkullu lehendakariari esan nion. Katalunian eta Nafarroan jada martxan daukatela makinaria legearen biharamunean aplikatzen hasteko. Eta zehazki eskatzen ditugu 4 gai prestatzea. Lehenengoa, erreferentziazko prezio indizeen sistema ja prest izatea aprobazioaren hurrengo egunean aplikatzen hasteko. Eskatzen dugu baita ere area tensionatuen izendapena baita ere prestatzea, berdina egiteko, Katalunian daukaten bezala, aprobazioaren hurrengo egunean aplikatu izateko. Uste dugu baita ere, babes ofizialeko, babes publikoko etxe bizitzen erdia alokairu sozialera bideratu behar bada, hor ere aldaketaren bat egin beharko dela, eta hori ere prestatzen joan beharko ginatekela. Eta azkenik uste dugu erreforma fiskal bat beharrezkoa dela, pizgarrien eta zigorren bidez sustatu behar duena alokairuak jar daitezen erreferentziazko prezio indizean. Zenbaki horretan jar daitezen. Hor, badakigu pausu batzuk eman zirela, baino ataskatuta dagoela, eta horrexegatik uste dugu, lehen hori desataskatu, eta gutxienez prest eduki beharko genukela legearen aprobazioaren biharamunean martxan jartzeko, esan bezala, gure autonomia erkidegoaren errealidadera egokituta. Ze bestela, badirudi zuen alternatiba dela orain arte bezala jarraitzea. Guri hori ez zaigu alternatiba posiblea iruditzen.